Ongi etorri guztioi umorearen plazara. Hau da Altxa Komedia. Begiekin mintzo da bera, zuekin Mikel Irazusta. Bueno, duela duela urte batzuk, parranda batetik bueltan, kristona euriarizun, kristona, eta apatan ikusen un tipo bat lurrean, jo nintzen laguntzera, zenion, ei, ondo zaude, bazpare. Ondo zaude? Etzegon ondo, etzen ondo. Lagundu nun altxatzen, lagundu nun etxeraino, bidean zikoan, gracias, tío. Sartu nun etxan, buelta mantzun, eta galdetu zian. Oye, ¿y tú quién eres? Ta nik erantzun nion, soy Batman. Claro, es que bizitzan aukera bat dago hori esateko, eta nik aprobetxatu egin nun. Ez naiz superheroia, ez naiz Batman. Bazpare, ze maskaratan sartzen da. Zalantzak baldin bat zeuden, bai? Ez naiz superheroia, Mikel Irazusta naiz, umoregilea. Baina, aizue, umoregileok ere badaukagu ez, zerbait aman komunean superheroiekin, eta da? Kriston zama dara magula bizkarrean. Zezuek badakizute zer den bakarrizketa bat egitea? Bueno, zuek ze jakingo ez ez. Azalduko dut poliki, bazpare, zeagian trebiñuko bat dago ikusten. Bale? Dena hasten da normalean WhatsAppeko mezu batekin. Hei, bakarrizketa bat egin nahi zu? Eta bai, eta hasieran dena da polita. Belarra berdeago irutzen zaizu. Loreek usain goxoago dute. Inkluso Inigo Martinez barkatzen dezu. Baina gero konturatzen zera, berenjenal sounderako sarrerak erosi dituzula. Konturatzen zera, milaka begi kritiko eukiko dituzula, esaten dezun hitz bakoitza neurtzen, eta onomatopeia bezalako hitzak agian luzegiak direla. 6 silaba gehiagi trebiñukoarentzat, bale? Baina hori ez da okerrena. Bakarrizketalariak munduko dilema handienari egin behar izaten diogu aurre. Ze umore mota egin. Nik onartuko dizuet eta hau egia da, 15 egun pasanitun lorik egin gabe, dilema honetan pentsatzen. 15 egun lorik egin gabe. Ze umore mota egin. 15 egun. Gauak lo, baina egunak? Claro, igual batzuentzat erresa da, ez? Batzuentzat erresa da, ze erregistro bakarra dute. Triziklek mutua egiten zuen. Monty Pythonek absurdoa. Rajoik inteligentea. Anarik, bueno... Batzuentzat erresa da, bestentzat ez, niretzat ez. Niretzat ez da bat ere erresa, zenik kriston debate internoak eukitzen ditut. 3 ahots dauden ere buru barruan, bakarrizketa bat egin berreten bakoitzan. 3 ahots. Eta orain antzeztuko dizuet. Eukiko dizuet zuen bizitzan lehenengo aldiz aukera, monologista baten buruan gertatzen dena ikusteko. Mira, hemen egongo da umore absurdoen ahotsa. Ei, kaixo. Bale? Hemen umore beltza. Eta erdian, pixkat, zentzua emateko ez, ahots zentzuduna dituko diogu, bale? Umore absurdoa, umore beltza eta ahots zentzuduna. Garbi? Bai. Trebiñukoari. Goazenen denboraldi berria daukazu primeranen. Nahi badezu, momentu hontan, aukera daukazu. Bagoaz. Ze umore mota egin Mikel Irazustaren buru barruan. Markatu, ez pixkat urduri nago, Bueno, askatu botoi bat, bestela hito egingo zala. Arrazoi bai. Eskerrak. Bueno, bakarrizketa bat egiteko eskatu digute. Humore absurdoa erabiezakegu, azkenan mundu guztiari gustatzen zaio.
nahiago nuke Dalai Lamari musu eman. Saietuko naiz gutxi ematen ahotsa, umore beltzari, bale? Zergatik ez dugu lehenengo gai aukeratzen, eta gero ja ondorio estatuko dugu ze umore mota egin, bale? Garai honetan mundu guztia liburutegitan sartuta egoten da. Bueno, bale, begira, bada hasiera bat. Gaur egungo gazteek ez dakite non drogatu daitezkeen eta non ez. Badago liburu bat, liburutegitatik kendu behar izan dutela jendeak ez duelako bueltatzen. Bai? Eta zein da hori? 1001 modu zure buruaz beste egiteko. Txain lukotzea! Ez diot berriro, ez, xo! Ez dut berriro hitza pasako, Gidariei buruz egin dezakegu. Bale, bikain. Nik ideia bota, orain ja zuek egin, nik dena ez egingo, ez? Bale. Azkar gidatzen dutenei buruz. Ezkerretik aurratzen zaituzte a toda hostia, eskubitik a toda hostia, hiri barruan ebai a toda hostia dijoaz, incluso, ikastetxe inguruan, parke inguruan, umeak dabiltzan lekutan ebai a toda hostia dijoaz. Asko daukagu pedofiloen gandik ikasteko. Ze! Bai, ze azkenean pedofiloek poliki gidatzeute, umeen zonetan, ulertu dut bai! Bueno, baina mendik mezua, bale? Poliki gidatu zona horietan, bale? Ze kontuz, umeak oso azkar ateratzen dira eskoletatik, bale? Denak ez dira berdin ateratzen, Eta zuk lagunduko diazu pixkat? Ez, baina denak azkar ateratzen dira. Eskerrik asko. Baina ezberdintasuna dago herrialdearen arabera. Euskal Herrian ziztu bizian ateratzen dira, eta estatu batuetan eskopetatuta. Zuk ezin zenun umore ilunagoa egin, nik bai, nabil zurekin. Baina egin dezaket, benetan, igual bai. Soy Batman. Eta horrela, 15 egun. Eskerrik asko. Ondo, Ondo. Umore beltzak triunfatzen du. Euskal Herrian ere, triunfatzen du. Eta badator barrearen xerka baita oraingoan ere. Zuekin Maialen Sorzabal bere! Kaixo, Azkoiti. Begira, kontatuko izuet. Gaur etorri zait, institutu gareko Maialen burura, bale? 20 zegarai, Zuek 20 erabiltzen zenuten? Batematek igual fotolog, ez? Bueno, 20 zer zen hori, intentsitatearen adirazpen gorena. Sartzen zinen eta, jakinarazpenak. Jarri zen modan, ez dakitze ba, dedikatzea arbelak egoerak lagunei, ez? Eta dedikatorio hori guztiak beti hasten ziren esaldi igualarekin, zela. Gaurkoan zuregatik, mokosita. F-lau-E, Friends Forever. Guapísima. WPX, M mayúscula, M minúscula, M mayúscula, M minúscula.
intentsitatea. Gero argazkiekin ere egia da intentsoa ginela. Denok genuen argazki guztien artean, bestea baino sakonagoa zen argazki bat, ez? Mola, kriston paisaia, behi bat, iluna barra. Eta argazki sakon horri jartzen genion orduan, izenburu sakon bat ere, ez? Lauzeko afaria, telepizza ondo, bozkatu. Egia da 20 intentsoak ginela, baina ez dakitzuek gu behintzat agendetan oraindik eta gehiago. Guk agendak elkartrukatzen genitun elkarri dedikatoriak egiteko. Hemen batek ere. Eta dedikatoria horiek ere beti berdin hasten ziren. Esaldi magiko batekin zela. Zer esan orain arte esan ez dizudana. Zarena zarelako maite zaitut, zauden tokian zaudela hortxe egongo naiz. Noizbait erortzen bazera, lasai zenik altxako zaitut. Noizbait kasualidadez, hegazkinez, istripu bat eukiko bazenu. Eta istripu horretan zaurituko bazina, zauritu ezil, bale, optimista. Jakin nijungo nintzatekela junbarren tokira zu besotan hartu eta etxera oinez eramatera. Zu Titanic bazina nik izeberra izan nahiko nuke. Titanic eta izeber laguna betiko. Zu Charlie eta ni unpa-lumpa. Charlie eta unpa-lumpa laguna betiko. Kloz, mloz, MGD, MPZ. Jos! Intentsitate horrek, agendetako intentsitate horrek sortzen ditu bizitzan espektatibak. Ez komedia romantikek, bale? Gero ze pasatzen da, lagun horiek desagertu egiten dira, sekta batek zurrupatzen ditulako. Crossfitak, bai. Nila ez ditut ikusten. Kontua da gaur, institutu gariko beste maialen bat etorri zaidala burura, eta da, bankilloak testeatzen probatzen zituen maialen hori, bale? Zero pena, Niena zuaitz gurutxaga bestera melankolika jarriko. Lasai, niretzat bankilloa beti izan da abeslari askorentzat autotunea bezala. Espazio seguroa, bale? Jakineko ez zekirol egiten nun. Bueno, nire altura ikusita, argi dago. Saskibaloia, bai. Benetan? Kirola ondo, taldea oso ondo, entrenamenduak oso politak, partiduak, jendeak jokatzen zuen, gero beti geuden beste hiru, beti ginen betiko hirurak, bankilloa probatzen genitula, ez? Jendea elkar jipoitzen ari zen bitartean, munduko pentsalari, hausnarketalari nabarmenenak bilakatzen hasi ginen, bankilloko gure hausnarketekin, ez? Supersakon. Aizuen eskak. Galdera bat, supersakona. Zuek noizbait, bota dizue japo bat ascensorearen tartetik. Da super zaila, ja. Aizuen, dakat beste galdera bat super sakonanik ere. Zuek dentistan begiekin zer egiten dezue. Ireki behar dira, itxi behar dira. Ja, eta okulistan ireki. Claro. Zerbait. Zerbaitengatik gauden bankilloan, bale? Aizuen eskak eta zuek kolekzionatzen zenituzten kromoak. Ezke gure eskolako atarian jartzen zen beti hola tipo bat oso serioa, oso arraroa. Eta oparitzen zizkigun kromoak. Eta igual orain, baloratze ezu ez, eskola inguruan, agian eliza gehiagiz egola. Ez? Motel baina, gara, ez ondo. Egia da batzutan tontotuta egoten ginela Saturnon, beste batzutan markagailuari begira, beste batzutan, lurreko marrak kontatzen genitun, ez? Kuriosoa da, hau azpeitin esatea igual. Baina, kontua da, bankilloa beti izan dela espazio oso seguroa, ni bezalako despistatu batentzat, ez? Eta saskibaloian nintzen ona, baina despistatu izaten hoberena. Begira, despistatu bezala 3 sintoma betetzen ditut nik. Lehenengoa, hitzekin nahasmenak, bale? Neri txikitan gustatzen zitzaidan kanpinetan lagunak egitea. Eta ezkarain, jakan, landetan, arazorik ez. Ze bertako hizkuntza ofiziala zein da? Euskera, bai. Ze pasatzen da hortik ateratzean?
Ba, hortik ateratzean, gaztelera atera behar poltsikotik. Eta garai horietan, bueno, eta gaur egun ere, gazteleran nire maila zen, mañana nire hermana zoriona cumple. Eta horrek iten zuen insegura egotea, eta orduan inseguridade hori tapatzeko txulita jartzen nintzen, arroxka. Orduan, kanpinetan lagunak egiteko prozedimendua oso erresa da. Bi galdera erantzun behar dira. Lehenengoa, izena, Maialen. Ume gehienek onartzen zuten. Gero beti zegoen ume italiarren bat, San Barzula, Maiale. Maialen italiano significa cerdo. Marko. Markok euskeraz esan nahi du Markoa. Eta hola jarraitzen badezu, bukatuko duzu, kolgauta. Bueno, bigarren galdera, ea nungoan nintzen Donosti, ume gehienek onartzen zuten erantzun hori. Gero beti zegoen, Marko bezalako norbait galdetu hartzula. ¿Y eso dónde está? Marko, akaso galdetu izunik nun dagoen zure ama? En Euskal Herria. ¿Qué? Claro, ni momentu hortan, enekin Euskal Herria gazteleraz esaten. Orduan, euskan 8 ume horzain, erantzun bat nahi zuten, eta nik erantzun bat nahi nien eman. Orduan, nire intxeguritateak tapatzeko, pauso bat aurrera, txulita jarri, eta sonatzen zidan hitzen bat hartu, eta horrekin aurrera. Que, ¿eso dónde está, Marco? En el Diario Vasco, chaval. Hamabi urte arte ez zidan inor kuestionatu erantzun hori. 12 urteerekin, Marko bezalako ume baten amak hurbilduta esan zidan. Claro, ni orain hola banaiz, 12 urterekin hola. Vale. Ay, cariño, en el Diario Vasco no, en el País Vasco. Susana, hija de puta. El País periódico bat da. Urteak bete ala, horrelako nastek jarraitu zuten, oraingoan gaztelanian, badakizue kirol estremo hori non irakasleak aditz bat esate dizun, eta zuk zen denboratan dagoen esan behar diozun, ez? Pasado, presente, futuro, bla, bla, bla. Bueno, Maialen zure txanda, yo he venido. Ja, vale. Bueno, azteko supongo ongi etorri. Jarraitzeko ideiarik ez, berriro insegura, txulita jarri behar, sonatzen didan hitzen bat hartu, eta horrekin aurrera, vale, preterito, perfecto ez, preterito preservativo. Nire buruan zentzuazun. Baina nire buruan zentzuazun ere esaterako nik uste nun kukusklana postre bat zela. Txokolatezkoa. Txuria, claro. Kontua da, hori da, bai, pixkat lehenengo sintomaren edukia. Bigarren sintoma, aurpegiak nastea. Hitzak naste ditut eta aurpegiak ere. Naiz supertxarra aurpegiak identifikatzen, baina hala ere agurtzen dez jendea. Pasatzaitzen aurreko astean, gurutzatu nintzela tipo batekin nola, oso tipo elegantea, altua, ietxuria, oso british. Eta gurutzatzea den zela esan, tipo hau zein den, tipo hau, izan zen ingleseko akademiako nire irakaslea, George, mitiko George. Claro, eta dakizuen ingleseko irakasleek ezakitera ingelesa ez den beste hizkuntzarik. Orduan, agurtzerako momentuan, bai! Eta berak, jiji bat eta jazta. Momentuan esan, bueno, normala da, ikasle asko eukiko zitun, ezen nitaz gogoratuko. Bueno, gaur, sartu naiz berria egunkarian. Eta ikusi Georgeen argazki bat. Eta George, ezen George. George da Martxelo Otamendi. Martxelo Otamendik ez dakin nik nola aurkezten du nire burua kanpinetan. Orduan, hemendik barkamenak Martxelori nasteagatik ingleseko irakaslearekin. Barkatu ere Gorka Urbizu nasteagatik auzoko arakinarekin. Barkatu Elena Irureta pentsatzeagatik nire hitze bat zinela. Eta barkatu Peio Reparaz pentsatzeagatik nire amamaren pelukeroa zinela.
Bueno, hori izango litzateke bigarren sintoma, bale? Aurpegiekin nasdurak. Eta hirugarrena disoziazioa. Zu imaginatu zaude kuadriarekin poteoan super gustora eta momentu batean okurritzen zaizu gasa itzali dut. Eta itzali ez badet eta etxeak eztanda egiten badu? Hondartzako lehenengo lerroan dagoen etxe batek su hartuko balu tsunami bat iritsiko balitz, itzaliko luke. Agian hori pasatzen Japonen. Ke cracks Japonen, dena ondo iten dute. Begira Doraemon. Eta zu momentu hortan, konturatu zera, zaudela puntu fijo bati begira, super tontotuta, eta nolabait moduren batera edo bestera, errealitatera jetxi bartzerala. Eta orduan forzatzen diozu zure buruari, 3, 2, 1, eta bapatean, konturatzen zera jarraitzen dezula bankilloan, 38 minutu pasa direla ja, eta beraz, horrek esan nahi du momenturen batean edo bestean, zure momentua datorrela. Atera behar zaitu entrenatzaileak. Ze 2 minutu maksimo, baina atera behar zintun, beti. Orduan, zelaira ateratzeko momentu hori beti hasten zen deiadarrarekin. Zela, nire entrenatzaileak momentukoak ezekin euskeraz. Orduan, beti esaten zuen. Sorzabal, pide cambio. Boi, billete edo txampona. Ni sartzen nintzen. Eta normalean zelaira sartzean hartzen ditun 2 jarrera mota. Lehenengoa, 2 minutu neuzkan egitenekin guztia erakusteko. Batzutan 10 segundurekin nahikoa zen. Hori zen lehenengo jarrera. Eta gero zen bigarrena. Bigarren jarrera hau gehiago gustatzen zitzaidan. Eta zen, txarrak ginenak elkar identifikatuta geuden. Bale? Nik badakit, banekin, zeintzuk ziren beste taldeko txarrak. Eta beste taldeko txarrek ere batzekiten nintzela txarra. Orduan, zelaian kointzitzen genunean hor, egiten zen adostasun moduko bat. Kubritzen geha, bale, nik 13, nik 17, bale. Eta mundu guzti elkar jipoitzen ari zen bitartean, guk adostasun bat egiten genuen. Gaur lasai, gaur poliki, bai, gaur lasai, gaur poliki, lasai. Eta orduan, jendea elkar jipoitzen zen bitartean, disimulatu bartzen. Orduan, badetzen zen, kaixo. Dakazu mukitxo bat, ze lotxa. Dakazu 20, bai, agregatzen gera, bale, hola ezagutu nun mokosita. Ze pasatzen da, jarrera bat hartu edo bestea, beti bronka jasotzen nula, beti. Orduan, horrek egin zuen nik zelaiari beldurra hartzea, bale? Zuri armak beldurra ematen dizula? Neriz zelaiak ematen zidan. Zuri Medusilla Portugaldar horrek? Neriz zelaiak. Zuri Fermin Muguruzak? Neri ere. Neri ere. Bueno, kontua da, momentu hortan, iraultza txiki bat egin genuen, eta momentu hortako gure entrenatzailea bota genuen. Hori beste baterako monologoa da. Eta gerora iritsi ziren entrenatzaile guztiak, jatorrak ziren. Jatorrak ziren, jokatzen ikasi nun, taldeko izar bilakatu nintzen, konturatu gabe, ezin izan un arrakasta kudeatu, eta talde hautzen nun. Utzi nun ere kriston utxunea bankilloan, bale? Eta horregatik gaur bukatzeko gustatuko litzaidake proposatzea gizarteko izen batzuk, iruditzen zaidalako deskantxo bat merezi dutela, ez? Eta orduan, bidaliko nituzke gizarteko pertsona jakin batzuk bankillora, hola, rato bat, bankillo penala ez, bankillo, hola, pixkat deskantzatzera. 5 minutu. Esaterako, ale sardui. 5 minutu. Bidaliko nuke bankillora ere, kotxe horia, jipoitzen zaitun laguna. Stop, bankillora. Nor gehiago. Bidaliko nuke bankillora, behobia egin duela, demostratu behar duen lagun hori. Zugurtzatzen zea, hombre, patxi, kaixo, aspaldiko, behobian bat hogei, bale, lasai, polliki, bankillora. Bankillora ere, kuadriako WhatsAppean 2 mezutxo daudenean, erresumentxo bat eskatzen duen lagun. Bankillora. Bankillora ere ordu aldaketarekin drama montatzen duen jendea. Bankillora. Eta gero aterako nituzke berriro ordu aldatzen denean. Hola. Eta bukatzeko bankillora ere zinemaldiko, Donostiko zinemaldiko akreditatu ez kexatzen den jendea. Zinemaldiko akreditatuak zuzenean bidaliko nituzke Antartidara hegazkin batean. Horrea ere akreditazioarekin jungo ziren, dene dakigu. Baina,
adirazen nahi diet, lasai egoteko, ze kasualidadez istripu aukiko balute hegazkinean. Eta kasualidadez zaurituko balira, nire lagun mokosita, jungo zen beraiek besotan hartu eta etxeraino oinez zeramatera. Eta orduan, xuxurlatuko zien belarrira. Ez betidanik, baina bai betiko. Eskerrik asko. Ya está. Trebatu naiz bastante, Baina, bueno, ondo, nik uste ondo. Nago urduriago orain, hor baino. Ya está. Jaso dezagun bizitzaz tortolaraino dagoen emakumea. Zuekin, Joana Goitia! Gabon! Gabon, Azpeitzi, Gabon! Zelan? Bueno, ondo? Bueno, postena, ze ondo hori entzutia. Ni txarto. Da barra itxen duzue. Oso txarto nahau. Txoine? Ez que ez nau ondo, estresa jota nau, ez que ez dakin nun nabilen, eta ja lagunak behia daukot, tortolar arte dauz nirekin nire lagunak. Tortolar arte dauz. Zeia ez dago aguantetan, ai, ez que ez nau ondo, ez que ez dakin desazten. Bitu, Ana, lagun batek agarro zuztan, desazten. Zuk gauza bat behar dozu. Zuk behar dozuna da, terapia. Zu ez esan dozta zuen iri. Zin modu zeze, ondo! Potruak eta bi, ondo. Ez dau terapeutari libre Euskal Herri osoan. Ez Bizkaian, ez Gipuzkoan, ez Araban, ez Iparraldian, ez Nafarroan, ez dau. Eta holan heldu nintzen Burgoseraino. Mas maja, Mari Carmen. Super maja. Pasada bat. Baina, klaro, astero Burgosera, pentsa, 80 euro gehi 70. 80 euro, 40 minutos, 40 minutu, Mari Carmenek. 80 euro, 40 minutu. Nik esan dut, zinizagetik ez nagoen ikasi psikologia, ez? Igual ja Lekitzoko portuan etxetxo bat, ero txalet bat, ero piztinakin eukiko nagoen, ez? Kasetaritza eta hostiaz. Ez? Osa, hemen bizitza hola irabazten. Eta, karo, 80 euro, eta gero 70, baina 70 ez pentsa gasolina eta peajia, eta ez, 70, ze astero Lekitxora, 10 kilo odoloste. Karo, depresioa de puta madre, baina kolesterola, kolesterola, hombre. Eta medikuak, Ana, esabizo lan ondo, Eta orduan joan nintzen Mari Carmenen gana. Mari Carmen, chica, ya lo siento, yo eres súper maja. Pero yo ahora, morcillas, no, ahora Danacol. Yo ahora Danacol porque, claro. Eta, bueno, behitzin hauen Mari Carmen, pena hondiz, oso jatorra da, behar dauen entzako emangotza telefonoa. Eta beste lagun batek agarro zoztan desaztan bitu, Ana. Bezpau terapeutarik ez dau psikologi, bueno, hemen baten bat badau, bueno, eta lekuren bat libre badaukotzu telefonuen mungero, eta ingo berba, bale? Kontua da esazoztan lagun, ez badakotzu psikologorik, nik dauko gauza bat, bizitza guztiz aldatzu zoztana. Hostia, bizitza aldatu, osea, de repente igual, la hostia, naz. Eta zer da? Flipabango zuen. Yoga. Chica, qué pereza. A ver, hemengo zenbatek eitzen duzue yoga. Bat? Osa, pringada batek bakarri. A ver, barkatu, ez dagoate zer kontra,
Baina, que pereza, txika, osea. Es que, a ver, que ez dago telezer kontra, benetan. Superrondo, Baina, a ver. A ver, korrika itxen dauena, gaur egun modan daudana ingleseratzea, ez? Korrika itxen dauena da runner. Entrenatzailea dana zer da? Trainer, entrepreneur. Yoga itxen dauena zer dia? Jogger. Yogi. Yogi. Yogi da Yellowstoneko hartza. Baina ni osa yoga, txika, eske, mesedez. Eta, bueno, esan hau mendo. Nire lagune ikasu itxendotziet, eta yoga engot. Eta gaina, bitu, nire txeko behian dago, oza, 2 izkilera jiztia da, eta ia jogara noazenia oso alperronaz. Eta, bueno, jogara jongonaz. Eta ber bizitza aldatzen duztan yoga, eta ber portuan etxetxu bat etxemot. Eta joan nintzen, jogara, oie, heldu nintzen ara, ke detalle. Heldu eta batera, olako kojintxo bat ematen dabe. Adreilu baten tamainoko kojin bat? Holan? Mas kuki? Bai, hola? Zana, ke detalle. Gaina, loratxuekin eta, una kukada. Eta esaten, jo, nigonaz spinning, aerobik, eta han, imunduzten gauzarik onena izan da, deskantzua. Da yogara heldu eta, kojina, ke detalle, jo, gero igual kantzauta, edo tumbauta gazenean, zerbikaletan, edo jartzeko, edo... Da, bueno, joan ditzen, eta jarri ginen dan olurrian, indio erara, txikitako moduan, holandanok, eta bapatian, irakaslean niri begira itzen dago. Ana, ez, parkatu. A ver, Amparo zaukan izana. Amparo. Osea, hostia, emakume honi zehara zauko edo, neuta aukat edo. Osea, jogara etortzeko, ez da gizeoze bere zeuki berdata. A ver, Ana. Kojinaren gainean jarria zara. A ver, Amparo. A ver, potxua. Zuk ikusi dozu kojina zelakoa dan? Olakoa, Zuk ikusi dozu nire hiperdilla zelakoa dan? Zelan koño nahi dozu horri zertia? Osa, zer doko, lako indar supersoniko bat aukako jin horrek jarri eta... Nik ikusten ditu nire beste danakar jarrita kojinak, mona, zori polita, ke kuki. Dana jarrita... Ana, kojinaren gaia. Miral. Jarri nintzen, kojina hartu. Bueno, pues nada, a ver, jarri nintzen. Ai, amatxe maitea, nun dau kojina. A ver, nun dau kojina. A ver, kojina, ni ansiedadia jota, nundo kojina, a ver, ni torri nazona nire kaka guztia botatzera. Eta kojina dago nire kaka guztia xurgatzen, ostia! Eta ni nerviosa, ai, nundo kojina, ai, ama, Mercedes. A ver, hau hasiera baino ez da izango, venga, hause bakarrekana, venga, aurrera. Talako baten Amparok esaten dago. Ana? Bueno, danoi, parkatu. Etorne, hartu. Zure besoak, eta bezarkatu zure belaunak. A ber, Amparo, potxua, barriro. Osa, ezin jorak eskua kruza honekin, tipi edarrakin. Eta nahi dozu belauna, baina hartzia, baina zelan kokonet nahi dozu eitzia. Osa, kojina daukata. Baina ni formalanaz. Eta nik esanan, Ana, lehengo gunean ezin dozu monta. Así que mesedez, eta ni hola, kojina da, alako baten, era, saltatu. Baina kojina ez.
Eta Amparo kalako baten esaten dau. Bueno, on, figurak egingo duguz. Figura, me encanta. Me encanta, zen niri eskultura eta beti gustatu izan zait. Figura, bueno, oza, bustinakin txikitan da, una cosa. Ez, figurak gorputzarekin. Oza, noren gorputzarekin, claro, nire gorputzarekin. Bai, nire gorputzarekin. Zaldia, zelan hostiz jengo nizan, zelan katua. Txakurra. Arratoi, a ver, nun gauz? Kabarzenon ala nun gauz? Ostras! Ez que ni eskatua, ez txakurra, ez arratoi, ez ornitorrinko kojo bat, ematen hauen. Oño. Baina zuek badakizue, zu jakingo dozu, zeka zuk, yoga egiten dozunez. Besteek ez. Figura guztiak izena daukatela. Eta danak oso antzekoa gainera, Mazana, Hana, Azana, Hana, Nana prana, Hana, Sana prana, Hana, Hasrena, Andezela, a ber, ni pentsatzen dauen barrutik. Honek ebokala deskubritzen dauen egunean, flipau inbi daue. Bueno, eta ja bokaldana deskubritzen dauenean, zumba, eba, hasela, alabo, hasela. Ai, ama. Bueno, kontua da, beste gozat oso garrantzitsua nahi jogan, dala arnasketa, nik momentu honetan falta jaten. Arnasketa. Altarnaza. Emeko itxen izan. Altarnaza. Eta esaten duan Parok. Zure ezkerreko, eskubiko. Azamar lodia, eskubiko zudurzuloan jarri. Orain, eskubiko zudurzuloan bestea. Orain, egin behar duzuna, gaixal zain behar duzabete. Orain, egin behar duzu soltatu, eta arnazatu, eta beriro hemen jat. Eta esan, epa, nik badakit zein dan jogaren exitua! Bai! Bai! Klar, hauz zara, hauz gara eta hauz bihurtuko gara! Turuloak mugitu daitezela hueka! Eta bapatean Amparo, flying free, pipi, opia, gara! Ba ez. Amparo jarri zuen musika bera. You say, hey, head in the sea, hand in the sea, only I see, head in the sea. Danik esan onbitu Amparo, eta Azpeiti, hau ez da niretzako joga, beraz, banoa eta eskerrik asko beretan. Muxu bat. Barkatu. Gauza bat, aztu gatela. Kojina! Mi esker! Apazpeiti! Pasada bat. Osa, emozionautan hau. Oso unkitutan hau. Zoragarrixa izan da. Izer ditan hau. Ez ki dana emondo. Osa, izan da. Jon eta bengaran solta, yoga. Azana mana prana, breztra. Oso ondo, oso gustora. Gustora gonaz. Nahiko ondo atera da. Beti hobetu leike baina. Ondo. Gustora. Ananan, hemen dator, umorearen dandi bihurria, zuekin einautzuazo!
Arratzalde hona Azpeiti! Zer zelan, ondo? Bueno, ni Espainiatik nator, barkatu. Gasteitik, konkretuki. Manekien txiste honek Gipuzkoan funtzionatuko zuela. Manekien. Gero zuek azaldu, nik ez dut egin barre, txiste honetaz. Gero zuek azaldu, Gipuzkoatik Gasteizera Eusko Jaurlaritzara lanean doazen zuen lagun eta zenin arteko guztiei, zuek induzuela barre honetaz. Bueno, jende gazte ikusten dut gaur. Eusko Jaurlaritza. Azalduko zuen zerren Eusko Jaurlaritza, Eusko Jaurlaritza da... Eusko Jaurlaritza erabiltzen da... Eusko Jaurlaritzak balio du... Bueno, Eusko Jaurlaritzak balio du... Bueno, Gasteiztik nator. Ez dakit. Ez, Espainiatik nator Madrilen bizi naizelako. Eta horretik esan dut Espainiatik natorrela, Baina gaur hitz egingo dut zuek gustatzen zaizuen hizkuntza batean, Gipuzkoan gustatzen zaizuen hizkuntza batean, euskara batuaz. Sentitzen dut, bakit asko kaben Gipuzkoan euskara batua hizkuntza artifiziala dela esaten zuela. Ni ados nago, Gipuzkera ez da artifiziala. Gipuzkera sortu zen Ezkorreko puntako manantial batean. Han sortu zen Gipuzkera, sortu zen Ruper Erorikare manantial berdean. Eta guazeneko koreografiak egiten duten tipoa ere, han sortu zen. Nik uste du pertsona berdina direra, Bai, guazeneko koreografiak egiten duena, bai Ruper Erorika eta bai Gipuzkera ere. Dana dira pertsona berdinak. Madrilen bizi naiz, eta pozik nago, Igual orain barkatuko didazue, Madrilgo euskalkian hitzen bat esaten badut. Barkatu, oraindik ohitzen ari naiz Madrilera, pozik nago bertan, Madrilen. Hasieran arazoak nituen, Zeni euskera hitz egiten joan nintzen, hemen ulertuko dute Madrilen euskera. Eta esaten dute, no, háblame en cristiano. Es que no me gusta el fútbol. No, en cristiano español. Ah, vale, claro. Y Gibraltar español también. Bertan saiatzen ari naiz bizitzen Madrilen. Orain ondo dago, Madrilen. Naskatuta daukat gauza bat. Naskatuta nago gauza batekin. Beti galdetzen date, ¿y tu nombre qué significa? Eñaut. Ez duten euskaldunok hemen Euskal Herritik kanpo zuen izenen esanaia esatea naskatuta, ni nago naskatuta. Ja esaten diete, Eñaut significa rey de la basura. El rey de la basura, mis padres, rey de la basura. Eta momentu eskolatzen du, Batzuk ezate datere, ¿y qué tiene traducción? Eñaut, eta nik, bai. Eñaut, Madrilgo euskalkian, Arnaldo da. Eta esaten dute, es más bonito, Eñaut que Arnaldo. Baina badakit Madrilen pentsatzen dutela, Baskoi Arnaldo, menos mal que nos apellida Otegi. Badakit hori pentsatzen dutela, Por cierto, Otegik, ezakit dakizuen hau, Otegik duela, itzen dezakete, Otegik. Duela bilabete Otegik idatzi zuen artikulu bat ingelesez, The Guardian, Britainia handiko egunkarirako. Bazenek iten hau? Idatzi zuen ingelesez. Otegik, ingelesez. Osa, ni harritu ninduen gau, pilo bat. Nire gurasoak udaro txikitan, beti, Oxfordeko ikasgaiak beti ordaintzen ikasketa ingelesa ikasteko, eta nik ezakit ingelesa. Baina Otegik, badaki. Pentsatzen geratu naiz. Jo, bagian nire gurasoek Logroñoko kartzelara bidali behar izan duten, ezakit hurbilago dago. Ostia, Madrilen bizi naiz eta ez dut lanik topatzen Madrilen. Nik uste dut nire izena ikusten dutela Eñaut, eta ez dut, bueno, este nombre de donde es. Orduan erabaki dut lana aurkitzeko topatzeko Madrilen izen aldatzea eta LinkedIneko perfil faltsu bat sortzea, beste izen batekin, eta gaur eduki dut Zaran lehenengo elkarrizketa. Ondo joan da elkarrizketa, Kontua da, Zarako emakumeak beti bideratzen zidala txarto, elkarrizketa osoan zehar. Eta azkenan galdetu dut, oie, arazorik daukasun izenarekin ozerbaitik. Eta esan dit, ez, baina seguru Amantzi Ortega ditzen zarela. Orduan Zaratik ies egin dut, maniki bat topatu dut, manikiak zeukan arropa, eta etorri nahi zona Azpeitira. Oso polita da Azpeiti, Bakit gaur mundu osoko jendea bildu dela hemen euskarazko bakarrizketak ikusteko leku exotikoko jendea etorri dela, Trebinotik, etorri da jendea. Baina ni Azpeiti gustatu zait, ez naiz, lehen aldia da hemen Azpeitin egon naizela. Azkoitin bai, Azkoitin egon dago. Ja.
Ja, bakit. Utsi ezakezu ja gerra hau egiteari, Azkoiti. Azken bakigu Azkoiti politikoa dela Azkoiti baino. Bakigu, berdina esan nuen Azkoitin, horreko. Beti zaudete, ez Azkoiti, ez da Azkoiti. Diferentzia da, eta da diferentzia badago Azkoiti eta Azpeitiaren artean. Azkoitin bakigu denak lengusine direla. Danak. Azpeitin ez. Azpeitin danak zaretea nahi arrebak. Baina egia da, herri oso euskalduna dela Azpeiti, denek jende guztiak hitz egin dite euskeraz, ona etorri nahi zenetik. Igogailuek ere hitz egin dite euskeraz, ateak izten, goruntz, nik ezen dite eskerrik asko, oso ondo. Hemengo euskalkira, ja adaptatuta nago. Baina kontua erritu nagoena izan da, nola, igogailu batek Azpeitin 40 segundutan, ETB-bik baino 40 urtetan euskara gehiago erabiltzen duen. Bueno, usaterako itzin, Hau ETB-erako da ere? Baina hau da primeran, ez da itzin, Hau, ETB-erako da? Sartu daitezela mariatziak? Ez dakit. Eta gaur deko gardenen, zuk sortutako lorategitik nola atera. Beste gauz, batzetan, hitz egin gut, beste gai leunago batzuetaz hitz egin gut. Duela 15 urte hil zen Mikel Laboa. Kontuz, Mikel Laboa, euskal kulturako musikagile eta poeta garrantzitsuna. Ni ez naiz inor, Inautzuazo, ez naiz inor, Mikel Laboataz txisterik egiteko. Ez dute ingo. Hau esan da, Mikel Laboa ze faltsua den, Esan da dut, Mikel Laboa. Bakizue, Mikel Laboa ez dela Mikel Laboa. Mikel Zubizarreta baizik. Zenekiten hau? Gero musika egiten hasi zenean eta kontzertutara igotzen hasi zenean eszenatokitara, beti zijoan, braketako braketa jeitsita. Eta jende hasi zen, Mikel Laboa. Mikel Laboa. Txantxa bakit ez dela, Mikel Laboa. Nik gustatzen zitzaidan txikitan, Mikel Laboaren kontzertutara joatea, nik garatzen nahi duela, 15 urte bazen, nik dituen 3 hilabete segurazki. Gutxi gora bera. Karo, Gaztei, Mikel Laboa da, a ber, Eusko Jaurlaritza bezala, bihotzen euki behar dugu, hori da Mikel Laboa. Gauza bat egiten zuen Mikel Laboak, zenbat irauten zuen, goratzen zarete hemen, sarrenek, zenbat irauten zuen Mikel Laboaren kontzertu batek. 4 ordu, 6 ordu. Abesten, bat. Abestiak esplikatzen, beste dana. Bete zogon bera, Bueno, urrengo abestia, antzogoen mikrofona jarrita eta gitarrarekin, urrengo abestia, deitzen da, baga, iga. Eta musikariak azten ziren atzean jotzen. Eta orduan Mikel... Baga, iga bestia, bururatu zitzaidan, Salamankan oporretan, pasazen txakur bat, pasazen katu bat, eskatxa bat. Eta horrela okurretu zitzaidan, gasolindegi batean, baga, iga. Torrazten ziren musikariak abesten. Baga, iga, jaga, oasega. Eta nino gana publikoan, eta bera eszenatokien, eta ni publikoan, eta bera eszenatokien, eta zara, baga, iga, eta batean eszen, baga, iga, Ama, lokartu inda Mikel Laboa. Batez ere azken urteetan, lokartu inda. Eta bera, ama, ez du inork nabarituko hau. Baga, iga, laga, oasega, zainzikale, barbatira,
Nik uste dut Mikel Laboak kontzertuen asmatu zuela japonesa. Bere kontzertuetan Mikel Laboak. Okerra da nire arrebak esaten zuena. Ama, zegatik ari da Mikel Laboa, aititeri iktusua eman zionean bezala, abesten. Esaten dute, bidaiatzeak arrazismoa sendatzen duela. Egia esango da, nire amamak esaten du. Ez da inoiz Bilbotik atera. Ojo, nire mama ez da arrazista, Nire mama, nago, bere hiztegia errebisatzen pizkanaka. Orain badaki, nire mamak baki, badaudela hitz batzuk gaur egun ezin dituela esan. Nire mamak ez du esaten ja, banoa txinora zerbait erostera. Orain nire mamak esaten du, banoa erostera, nire hizkuntza hitz egiten ez duen horrengana, eta ez du ikasi nahi, eta dago auzoko merkaztaritza zapuzten, eta gaz kamara batean sartuko nuke. Ni esatu eta mama hori arrazista da, eta ni ez. Ni nahi zaharra. Nik ditut 80 urte. Orain, 80 urterekin konturatu da nire mama zaharra dela, orain. Nik 30 urte ditut eta goizero zeintitzen nahi zaharra. Astelenero, asteartero, beti, eta nire mama ez, eske zaharra sentitzen naiz. Eta hasi da modernizatzen. Berak esaten duelako nahi duela izan katolika, apostolika y moderna. Eta orain hasi da bitcoinetan inbertitzen. Nire mama, kriptomonedatan. Berak ez die kriptomoneda deitzen, berak deitzen die kristomonedaz. Eta gainera erosi du nire mamak telefono mugikor berria. Lehen aldiz bizitzan, telefono mugikor berria. Ikusi behar zuen, hau nola den familia osteko eta familiako baskari eta afari osteko momentu hau. Gure familia beti dago nire mama. Nik egingo dut atera, nik egingo dut errazkia. Zue jarri. Bai, mira, eske, mugikor berria erosi dut. Jarri zuek, bai. A ber, esan patata, Venga, bat. Eta guk esan, mama, eman buelta, horrela ez, mobila ez darra erabiltzen, eman buelta. Bale, barkatu, horrela. Patata. Eta guk esan, mama, horrela ez da erabiltzen mugikor bat. Etorri ona, jarri zeite argazkian beste norbait kateko ikugu argazkia. Eta berak, ez. Nik ez dut argazkien atera nahi. Horrela eutzen hasten zareten ni ez nagonerako. Zaten dute, bidaiatzeak arrazismoa sendatzen duela. Eta nik uste dut egia dela. Nik urte honetan asko bidaiatu dut. Egon naiz leku izugarrietan. Bueno, egon naiz Frantzian. Lehen baino arrazista egon naiz orain. Eskerrik asko! Bueno, ondo ezta? Nik uste dut ondo. Jani posin nago egin dudanarekin eta jazta, ja grabatuta dago. Jazta, programa eginda. Hauxe izan da gaurko uzta. Sar daitezela, Einautzuazo, Ana Goitia, Maialen Sorzabal bere eta Mikel Irazusta. Hurrengoan gehiago eta agian hobeto. Altxa Komedia!